Guztioi, hasiera emango diogu. Argi dago nire nizela euskitze eta hau ez dela kalaka. Baina hala ere, mai inguru bat izan nahi du. Eta nire ez naiz Koldo Saratxaga, eta gu ez gara Koldo Saratxaga. Ez gaude oso ohituta olako forota, baina hala ere, saiatuko gera aldiketa txukunen egiten. Gu izango gineke, gaur egun bertsolari txapelketa hasi berri hontan, kriston aukera gaur, izango gineke bertsolari gazteak bezala. Tranpaldora lehenbiziko aldiz hilotzen dienak, ideia berrikin, ideia zoragarriekin, eta batzutan igual poto, bestetan hankaluzearian, baina indartxo. Bai? Bi helburu dauzke gaurko saio honek, ni hemen jarri naiz zutik, hemen dik ez dituela ikusten maikideak. Bi helburu dauzke gaurko saioak. Batetik, ordu eta erdi baten aldik eta harinen egitea, eta bestetik elkarrekin ikasi. Elkarrekin ikasi honetan, ez geha abiatuko teorizazio batetik, ez ere praktikatik. Abiatuko geha, bakoitzak bizi duen esperientziatik. Beraz, ikasiko dugu esperientzia desberdinetatik. Bai? Hemen gauden guztiok, ulibarritarro gara, lankideak gara, eta aurrera egin nahi dugu itxasuntzi honetan. Bale? Atzo, ikusi ez du izenburu hor jarri dugu, eragin nahian ikasleak motibatu eta girotu. Atzo, Hezkuntza Departamentoa izan genduen gure aurrean, eta Hezkuntza Departamentoak esan zion, beste gauza asko esan zituen, baina beste esan zuen ikasleen mintza jarduna hartu behar dela bere esparru orokorrean. Ondoren, Koldo Saratxaga etorreztegun, eta Koldok berriz erakundeak eta pertsonen arteko erlazioak jorratu zuen. Eta bukatu zuen edo, beste esan zuen esaldi bat, las personas unidas logran el éxito siempre. Tajante izan zaneina. Siempre. Bueno. Josune Alberdi eta Joseba Antxustegi Etxarte, abizena bazaudik, irakasleen implikazioa zaritu ziren, eta beste etxatu zizkiguten, zeintu dien implikazioa bultzatzeko klabeak. Uri Ruiz Bikandi, Arantxa Ozaeta, Tamar Gaiturriza, berezik jaritu zen interazioa eta metodologiaz. Eta, esandakoen artean, didaktika etengabe eraldatzen den jakintza bat omen da. Eta, galdera bat luzatu zuten, nola landu atxikimendua. Gaur goizean aukera izan dugu Peio Jauregi nire tokaioa, Euskaren transmisioa zuen izenburua, baina batez ere berak emoziotaz hitz egin digu, eta hizkuntzaren afektibitatearekin uztartu behar omen da. Eskua sartu behar da afektibitate horretan. Azkenik gure aurretik, Iñaki Pikabea, Iñaki Izmendi eta Ana Izagirrek gurasoen esparroa jorratu dute, eta beste esan dute eskola eta etxea elkarrekin lortzen dute emankortasun gehien. Bai? Guzti hau ikusiz, denoi etorreko zaigu burura Ulibarrik, eta hemen esparru garrantzitsu bat falta da. Jaime Altuna, hemen denengo dugun hau, Iker Moreno, gero orkestu bitut, Txema Mujikak eta Loli Hernandezek jorratuko dute justu esparru ikasleak. Ulibarrira hurbiltzen den ikastetxe bat askotan, esparru hau izatzen du kezka nagusi. Baina garbi dago, esparru honetan eragin nahi baldin badugu, gainontzeko elementu horiek ukitu behar izango ditugula. Zaila da, modu isolatuan eragitea ikasleena. Hala ere,
gaur hemen saiatuko gea erantzuten ordu tardi honetan justu esparru hori, ikasleen esparru hori. Bai? Ikasleak. Eta orain aurkeztuko dizkizuet maikideak. Ez dira bertsolariak, baina emaile honak seguru. Bueno, lehenengo hemen dudan hau, Jaime Altuna duzue. Jaime Altuna Urtsintxa Eskolaren izenean dator. Urtsintxa Eskola 1986 urtean sortu zen, eta hasieran aisialdi inguruan aritu zen. Baina ondoren, aisialditik haratago eta hizkuntzaren normalizazioan aritu izan dira. Besteak beste, aisialdiko egonaldiak, udalekuak eta guzti hori, baina fijatzen bazate eta berak bidali dizkigun orriak hortxe dituzue karpetetan ere, hainbat ikastaro formazioari izugarrizko garrantzia ematen diote. Hizkuntz jolasak, euskal jolasak, 0 urteko haurren jolas eta bestiak, haur hizkera eta jolas hizkera, eta hizkuntza erabilera handitzeko motivazio estrategiak eta tresnak. Ikastetxe eta familia, hor dituzue eta papelean jarrita dituzue. Batez ere guri gaur hemen horiz jarritako hori interesatzea. Bale? Eskarrik asko Jaime etortzeatik. Kriston bizta jarri dizkizuegu, baina ez da zer ikusten. Bigarren aurkeztuko izuna aspaldiko laguna, Txema Mujika Euskal Girotze Barnetegietatik dator. Euskal Girotze Barnetegiek aurten 25. urte hurrena osatuko dute. Eta Txema buruz zer esan, esan dut ezaguna detela aspalditxotik alkarrekin lana eginda gare barnetegietan, baina Txema badu ezaguarri bat aipatu nahiko nukena. Txema begirada txikiola, begi txiki jartzen jo, fijatzen bat ikusi ez dituzu egingo, baina Txema beti da bueltara. Eta ez hori bakarrik, baizik eta jasotzen dona, ikusten dona, praktikan jartzen dona. Hori dauke hona Txema. Handik eta hemendik jasotzen ditun ideiak, zuzenean ikasleekin praktikan jartzen ditu. Eta hortik ikasten du. Bai? Hemen jarri ditut, Txema momentuetan segurako Euskal Girotze Barnetegian ari da lanean, hemen ebadira beste batzuk, barnetegirako, behon dizuela, segiola, izugarrizko potentziala dago barnetegira. Hemen jarri ditut egonaldiaren helburuak. Eta helburu hauen artean, batez ere, azpimarratu dut, harreman afektiboa, Peio Jauregi esaten zona, jarrera landu egin daiteke, oso ondo esaten ziguna Maia Anterok aspalditxo ere, hemen izango du gure artean. Ikasleak emozionatzea, gaur ere ikusi dugu. Eta ikasleak, azpimarratuko dut, ikasleak giro erlajatua motibatu, euskararen erabilera areagotu dadin. Hori da gaurko galdera. Bale? Hemen dugu bat sorpresa. Ze programan etzetorren. Iker Moreno dugu, programan gure akatsa izan da, beraz, beak ez du inongo konturik hortan, gure akatsa izan da programan esartzea. Iker Moreno dugu, Naparra eta Gaztea, kombinaziona. Kombinaziona. Beha dator, hor goian ikuskutze, Euskaldun elkartea dago Atarrabiatik dator, Atarrabian bizi da, okeres bat, burlatan? Nahaztu inahiz hori, barkatu. Karrika Luze Euskara elkartetik dator, eta Karrika Luze elkartean bereziki aritzen da Iseka aisialdi taldea. Iker ekarri dugu, beste Jaime eta Txema, aisialditik datoz, Iker era aisialditik dator, baina interesatu baita ere gaztea dalako, eta orain dela gutxi arte ere ikasle izan dalako. Eta ikasle eta zaritu behar badugu, ikasleen iritzia ere eduki nahi izan dugu maiotan. Hortxe daukazue pixka bat web horrian, jarri dizkizu web horri helbideak goian,
nori zuzenduta dago, Atarrabia, Burlada eta Uharteko 12 eta 18 urte bitarteko gazteentzat. Ze ekintza motak egiten dituzten, 3 taldeetan banatzen dituzte, lehenengo izena asko harritu nauni, artaburuak, ni 2 artaburu dauzketetxean. Paspanak eta ipurbeltzak. Vale? Bueno, eta aisialdia, ikasleak, eta, klaro, oso politia kanpotik, baina geletan, eskoletan ze egiten dugu. Nola egin dezakegu. Horregatik gonbidatu dugu Loli Hernandez. Loli Hernandez, zuek bezala Ulibarritar teknikaria da, Getxoko geroa ikastolakoa, eta momentu enten zuzendariare badugu ikastetxe honetan. Nik beti pentsatu izan dut, bintzat nire esperientziagatik, Ulibarri teknikariak ia gehienetan, nik kasu gehienetan ezautitut, eskolako finenak eta langilenak izaten dira. Gero problema da zuzendari jartzituela. Kontu zibil, neurri hartu. Bale? Loli, interesatzaigu, urtea darama ikastola lanean, eta ikusi nahi dugu ikastetxetik zer egiten du. Zer egiten duten eta bereziki ekarri dugu horrexeatik. Atentzioa deitu zigun, ikasleen esparruan egiten zuten hori, eta hori kontatzea ekarri dugu. Bertsolarik ez die, baina hau pixkat bertso saion tankera. Bertsolari gaztei bezala txaloa gogorrein animatzeko, eta nahi jarriko diet puntua, gero agian kaso ingo die edo luza ingo die. Baina ni botako ez die galderak, eta eurek hortik abiatu dute euren diskurtsoa. Bale? Bueno, zingo gara. Garazpiko apaisak esatu nomen zuen, meza hasi aurretik. Bueno, hitzeikin hasi aurretik, eta hitzeikin ari izan baina. Hola xera. Bueno, lehenengo galdera, eta hau Jaimeri luzatuko dio. Motivazio gora, motivazio bera, motivazioa. Askotan motivazioa, jarrera eta portaera danak batera nahasten ditugu. Eta ez dira berdin, ez motivazioa, ez jarrera eta ez portaera. Ez berdina dira. Baina zer da motivazioa? Txepetxekin ikasi gendu motivazioa. Ezagutza eta erabilera. Hori sartu zitzaigun, bum! Eta gero ikaslea motibarritu, baina ez dakik zer da motivazioa. Jaime, zure ustez, zer arraio da motivazioa?